Jaizkibel, Aiako harriak, Urnietako mendiek, nola da? Hain izaportatzen. Lagun bat eta biok Andre ginen zuzen, Sagardotegi baten afaria baizen, numero doktoreak Eta hemen Getaria, Upela, Arauz, eta hori Tezkigoia. Notela, upela, zein duen zagorrela. Elur zuloa, garai baten elurre jasotzen omentzan hemen. Estan pasan olako martxa, Zagardoan daukate afizio latza, gehiagieran genuen hori zen akatza. Belkoain tontorretik burutzen. Denetan oiturak bat dira, esneak joan ziran Sagardotegira, handi. Sagardotegi Zabala. Gaurko txangoa bukatzen. Hemen ez detragoa oitura bezala, esan nien esaltzen